Badakizuen bezala Amodio historioak asko gustatzen zaizkigu burp saioan. Hemen Bizkaian Txominek onartu du bere lehen Amodio historioa kontatzea. Lehen aldikotz, Euskal Telebistan. Kaixo Txomin, ze moduz? Ondo, beti ondo. Ordan deitu duzu asteuntan gure burp bulego ofizialara, esanez badut historio polit bat edo historio triste bat kontatzeko. Amodio historio bat izan ere, neure lehen amodioaren historioa. Eta bueno, omenaldia egin nahi neutxon, ze neure bizitzagaz ja egiten deutxot egunero omenaldi, baina nahi neutxon omenaldi bat gehiago egin burpen eta deitu deutxuet. Arantza ditzen neutxon nik. Ez nueban inoiz jakin, bere benetako izena ez neban inoiz jakin, baina nik arantza ditzen neutxon, ze arantzen moduan ikutzen neban bakoitzean, mina jasotzen neban, ez dakit oso erligiosa otezan, edo zer, edo igual lotxatia, baina jo, maitagarria zan, nik ikututa mina jaso, arantza ditzen neutxon. Arantza, berezia zen arantza. Bai, jo, gogoratzen dut ondino, nengoan hor eserin barik, aspertuta, eta bapatean ikusi neban uretan, biluzik, igerian, jo, ura zan bere elementua, primeran moldatzen zan uretan. Berazal leuna, la rosa, jo, liluatu ninduen, oza. Zentzuala? Super zentzuala, zelako kurbak, oza, eta borobiltasun batzuk, bueno, zelako, jo, ezin izan nintzen aguantatu. Inork ezeban ulertzen neure amodioa, baina ni ezin nintzen berabarik egon. Mina egiten eustan bai, baina zelako min posgarria, ezta? Etorri zara argazki batekin? Bai, danoi erakutsi nahi neutzen, ja ez dut lotxa sentitu behar, hemen dago neure arantza maitea. Polita, izugarria, edera da. Orduan, pasatu dena arantzarekin, arantza hilda. Hilda, bai, joan nintzen izoski bila. Plof, dana deseginda aurkitu neban, ez dakit. Geroztik, erabaki duzu lan berezi bat egitea hondartzetan. Bai. Eta ordutik nau beti hondartzako bizitzaren zain. Hondartza bizitzak salbatzeko prest. Beti adi, beti erne. Arantzaren omenez. Beti erne. Venga. A ver, ez jun horra. Baina nora zoaz, me cago en la leche. Etorri ona, kauen zoz. A ver, venga, zu independiente, etorri ona. Besteakaz, venga, bai, ta zube bai. Venga, zer esan dutxut. Emetik, etorteko. Me cago en 10. A ver, zu. Ona, hola, no sondo. Txomin, eskerik asko etortzea gaitik. Eta suerte hon eta ondo segi, eta behar bada egun batez, beste arantza bat ezagutuko duzu. Hori da, zure naia? Neure naia arantza bueltatzea ez dut aurkituko beste arantzarik. Baina, Txomin, hori ez da posible, hilda arantza. Baina nik uste neuretzat amodioa heldu zan eta joan zan, ja. Neure izatekoa ja ez da amodioa. Neure izatekoa da hondartza honetan hil arte egotea, beste biziak salbaen. Bizitza emotea, bizitzaren alde.
Txomin, kuraia hon eta ondo segi. Agur. Zuk ere burpatu alduzu. E-mail bat bidal ezazu. burp@eitb.com. Udako berezia.